Ondala irukasturtea, zeginen Lagoesete ikastolako aurrezkuntzan, proiektu bat garatzen eta diseinatzen, estimulazio goiztiarrak eta inteligentzi multipliek barne hartzen dago esena. Proiektu honekin asko indartu da arlo sozioemozionalaren lanketa. Aipazak ikasketa autonomorako tresna bezala esarri dugu Lagoesetan. Proiektu barrixek ekarri da bezan aldaketa metodologikoen barruen ulertu behar da erramintzia. Aurrezkuntzan lortu aldiren kompetentziak importantie dire bizitza osorako. Googleen hezkuntzan daukaguzan helburu nagusiei biak alde batetik gure ikasleak etorkizunerako prestatzea eta bestetik gizarteak daukasen erronkei aurre egiteko behar direzan trebetasunak lantzea da. Didáctica multidisciplinar está basada sobre todo en la resolución de conflictos. Gizarte gasa plasenaturki dauden gaiak, ala orientazio kutsua duten gaiak. En nuestra ikastola se le da mucha importancia al trabajo en equipo, al compañerismo. Not only working together in groups, but making ourselves realize that we are able to do anything we want. Because if we want it, we will achieve it. Bi ardatzetan oinarritzen gara. Lehenengoa, planteamendu metodologiko eta pedagogiko aurreratuak erabiltzea, eta bigarrena, teknologia berriek eskaintzen dituzten, balik eta abantail gehienak aprobetxatzea. Robotikaren proiektuaren helburua izango litzateke ikasleak robotaren mundua eta programazioan trebatzea. Y siempre fundamentado o dirigido a la resolución de problemas, es decir, cómo podemos usar la robótica para solucionar problemas comunes de nuestra vida. Gaur egungo gizartea etengabeko aldaketa prozesuan dago eta horregaitik bai aurrezkuntzatik hasita eta batxilergora arte barrikuntzak etengabe sartzen hasi dira. Horrek danak alde batetik aldaketa metodologiko handia suposatzen dau eta bestetik bai ikasle eta irakasleen rol aldaketa. Azkenean bidai baten antzera izan da eta errez egin dugu. Lagoesete ikastolaren leloa pertsona garatuz gizartea eraikitzen da. Horrek laburtzen dau ikastolak duen helburu nagusia.